Eibarrek kirol instalazio eskaintza zabala dauka. Kirol patronatuak hiriko kirol azpiegitura administratzen du. Ipurua kiroldegia, kanpoko piztinak, Orbe kiroldegia, Unbe kirolgunea eta Astelena frontoia. Patronatua instalazioak berritzen ari da aukerak, irisgarritasuna edota eskaintzen diren zerbitzuen kalitatea hobetzeko asmoz. Bere inaugurazioaren 20. urteurrena betetzear dagoen Unbe kirolgunean, hainbat lan eginda atletismoko pistaren homologazioak exigitzen dituen derrigorrezko neurriak betetzeko. Bueno, Unben gaude, instalazio hau beteko du abuztuan 19 urte, eta betetzeko arauak egin behar ditugu konponketa batzuk. Konponketa hauek izango dira hemen, ikusten duzun atletismoko pista, eta bete egin behar dugu Real Federación Espainolaren arauak. Orduan, margotuko gu, betetzen araua horrek, eta gero bebai aldatu egin behar dugu material adibidez ostakuluak eta saltometroak, horako gauzak. Eta horatzen jasoko dugu berriro be homologazioa edo rehomologazioa eta hori. Hori izango da, aurten egingo dugu uztailean bukaeran, abuztuan hasieran. Datorren urterako dakagu beste ideia bat edo asmoa joateko aldatzen beko futbol zelaia belarra eta padeleko belarra bebai. 2007an aldatu genuen belarra eta bere bizitza normalean izaten da 10 urte. Nabarmenak izan dira bestetik, Astelena frontoian azkenaldi honetan egindako lanak batez ere irisgarritasunean ardaztuta, ezindaztu 100 urtetik gorako eraikina dela. Iaz, San Juan ondoren hasi ginen konponketa batzuk egiten Astelena frontoia. Ebakuazioagatik eta aforoagatik jarri dugu beste 3 ate emergentziako atea eta ere aksesibilitateari buruz sartu dugu ascensore bat eta horazen elbarritua guztiak eta edozein pertsona dakaukera joateko frontoira, bai gora, bai bera eta gelditu dira, niretako oso ondo eta horazen frontoia mejoratu du asko. Estali gabeko piztinak dira, zalantzarik gabe, abonatuek egun hauetan gehien erabiltzen duten ekipamendua. 54.000 erabiltzaile izan zituen iaz zerbitzuenek. Uda amaitu ondoren, ekingo diete kasu honetan berritze lanei. Beste aldetik, kanpoko piztinan, temporada hau bukatu ondoren, irailean 15ean edo, dakau asmoa kanpoko aldaketak aldatzeko. Aldaketak horrek izango dira integrala, guztiz barroko materiala botako dugu eta ipiniko dugu urinario gehixo araua betetzeko. Eguneko 2000 erabiltzaile dituzten Ipurua eta Orbe kiroldegiek osatzen dute patronatuak kudeatzen dituen kirol azpiegiturak. Gimnasioak, estalitako piztinak, frontoiak, spa, saskibaloi eta eskubaloi kantxak, kirola egin nahi dutenek eskura dituzten ekipamenduak asko dira. 9.000 abonatu inguru dauzka egun kirol patronatuak eta bere helburua epe motzean 10.000 heltzea da, hau da Eibarko biztanleriaren 130.000. Niretako Eibarko instalazioak zoratzeko moduan dira. Ondo gaude eta ni honekin nahi dut esan Eibartar guztiei animatzeko, ona etortzeko, etxeko bere bizitza kirolarekin hobetzeko eta hori da nire mezua.